Joan dan urtean alkartu ginanetik ona, Labairu Fundazioaren ekina etenbakoa izan da. Iaz, plan estrategikoa barriztau genduan. 2018-2022 aldirako, kasurako. Eta hor, oinarriak ipini genduzan etorkizunera begira gure proiektzioa handitzeko egin beharreko pausuei buruz. Urte emonkorra izan da. Hainbat egitasmo eta lan egindakoa. Diru aldetik be, norabide positiboan jarri gara. 45 laguneko lan taldea, danak bat eginda, handitzen eta oparoago jokatzen goaz apurka-apurka. Labairu Fundazioa bere bigarren estrategia planean barruan sarturik eta 2018 urtearen balantze bat egiteko orduan, esango neuke halako oinarriak sendotzeko eta erakundearen konfiantza giroa nagusitzeko urtea izan dela 2018 urtea. Labairu Fundazioa bere betiko arloetan dabil, baina gizarteari zabalik, gizartearen eskarietara makurturik, eta baita be gizartetik jatorkuzan preminei ondo erantzunik. Konfiantza bat irabaziko dugula esango neuke, herri administrazio erakundeen aurrean, gure enpresen aurrean, gizarte taldeen aurrean, eta hizkuntzaren herri ondarearen mundu horretan arnazgune eta indarre moile izan gura leuke. Eta esango neuke, 19 eta hurrengo urteetan egitasmo eta plan zabalagoak egiteko oinarri sendoak ipini ditugula. Eskolak, erabilera planak eta itzulpenak dira gure zerbitzuak. Bai enpresei, bai administrazioei emoten deutzeguzanak. Eskoletan, geure ikastaroetatik aparte, eskari handia dago enpresetan eta ikastetxeetan bertan eskolak emoteko. Horrezaz gainera, irakaskuntzarako material didaktikoak sortzen jarraitzen dugu. Eta aurten aditzari buruzko liburua egin dugu. Erabilera planetan, enpresei eta erakundei euren lanean lagundu egiten dutzegu, euskara gehiago erabili dagien, bai barrura begira, bai kanpora begira. Itzulpenei jagokenez, ohiko lanez ganera, aspaldian inglesetik itzulpenak egiten hasi gara. Eta aurten lehenengoz itzulpen ikastaroa online emon dugu. Horrei esker beste ikasle askorengana heltzeko modua daukagu. Eleketan programaren bitartez, ikastetxeetan euskal kultura zabaltzen dugu modu ludikoan. Beste erabateko lanak ikerketeari lotuago dagoz. Lexikografia, gramatika, literatura, herri ondarea, etnografia eta liburutegia dira gure ikergaiak. Eta danetan egin ditugu ekarpenak. Hiztegigintza arloko zeregin nagusietakoa betiko lez, Labairu hiztegia eta Labairu hiztegi fraseologikoetako korpusak atontzea eta eguneratzea da. Webgunean eskaintzen dugu hiztegi biak eta urtean gero eta erabiltzaile gehiago daukaguz, joerea goranzkoa da. Urtebetean esan genkeia bikoiztu egin dugula erabiltzaileen kopurua eta kasureko 2018an egin diran bizitak 2 milioatik gora izan dira eta 200.000 erabiltzailetik gora eduki duguz. Eskuko telefonetarako aplikazioak honezkero 15.500 deskarga daukaz eta euskal hiztegien artean 3. aplikaziorik deskargatuena da. Bota lehiaketa be, bigarrenez antolatu dugu, Instagrameko lehiaketa bat da, hiztegi fraseologikoan batuta daukaguzan esamoldeak gizarteratzeko asmoa daukana, Gazte irratiagaz batera bideratu dugu bota eta gainera Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako erakundeen babesa eduki dugu bigarren edizioan, 3 aldundiena eta 3 hiriburuetako udalena. Gainera BBK Fundazioaren eta ITB taldearen babesa eduki dugu.
Aurten, herri ondare atalean egin duguzen lanen artean 3 nabarmendu gure doguz. Batetik, Sondikako udalak eskatuta egin dugun ordubeteko bideoa, ohiko metodologia erabilita landu duguna, baina ikuspegi historikotik. Orduan kasu honetan, gerrea, gerraostea, aireportuak ekarritako aldaketa itzela, industrializazioaren eragina eta era horretako gaiak landu duguz. Beste alde batetik, Galdakako udalerako egin dugun lan monografikoa, industrializazioaren ganekoa eta kasu honetan liburuzka eta bideo formatoan argitaratu dana. Eta, 3. Gatikako udalerako egin dugun baserrien katalogoa. Lan hau garrantzitsua da, ze egindako ikerketaren ondorioz, galduta egon diren izen asko errekupera ahal izan doguz. Atlas etnografikoari jagokonez, hurrengo tomoko idazketa lanetan dabiltz, eta herri egutegia eta herri erlijiotasunari buruzkoa izango da. Horrez ganera, astero etnografia bloga idazten jarraituten dugu, eta Atlaseko edukiak Petronorregaz batera dekogun hitzarmenari esker egiten gabiltzan web orrira igotzen. Kasu honetan, barrikuntza moduan aipatu behar dugu, Atlaseko edukiak gizarteratzeko eta zabaltzeko, Onda Bazkagaz astero 20 minutuko kolaborazioa egiten hasi garala. Liburutegia hornitzeko bideak 2 dira, erosketak, emaitzak eta, hirugarren bat badago arpidetzaren bidez. Beste alde batetik erosketetan hasi gara berriro be indar hartzen eta arpidetza bidez hartzen dugu batez be aldizkariak. Gure hemerotekan hainbat aldizkari sartzen dira eta hori da liburutegi honeri balioa emoten dotzon arloetako bat. Eta beste arlo bat badago ez da, momentu honetan dokumentuetako asko virtualak dira, argazki digitalak direla, audioak direla, bideoak direla, eta horretan be hasi gara, erreminta beregiko bat sortu dugu, gestore dokumentala, eta horretara materialak gehitzen fitxak egiten eta daukagu persona bat horretara jarrita. Personal aldetik, Jon Elorriaga jubilao eginda, nahiz da etorten jarraitzen dauan, eta bere lekurako Idoia Buenaga etorriako eta bera dabil horretan ikasten eta ja lanean sartuta guztiz. Lan guztion emaitzetako bat, urtean zehar egindako argitalpenak dira. Javier Kaltzakortaren Euskal Baladak bilduma erreferentziako lana da Euskal ahozko literatura aztertu gura dauenarentzat. Katigatu ninduzun librean nintzena, Laura Urubururen novela literatur zorkuntzako ekarpen ederra dugu. Nikolas Alzola Gerediaga Bitainoren idatziak errekuperau ditugu. Eta horrez ganera, argitalpenak sarean jartzen hasi gara. Eta sareko bitartekoetan, aurten, Bizkaieraren ataria barriztau egin dugu. Eta ganerako webguneak elikatzen jarraitu, hiztegia eta herri ondarea. Aurten, erronka berezia daukagu. Izan be, 50. udako ikastaroa egingo dugu. Hori dalata, urteurrena ospatzeko jarduera programa berezia atondu dugu. Konbidauta zauzie.